Eta zeri da. Al final no se nos hicieron por nada, Zutik enborra bakitzen. Pau enborrak noski, leitzaki ikarritako die, eta txanda libreko saioa, oraingoa. Alde batean hasi da, Felix Etxeberria, bestean, Jon Rekondo. Eta nahi dutenean txanda, bere lagunek sartzeko. Alde baten sartuko da Eneko Saralegi, eta beste Ruben Saralegi. No sé, últimamente estable, creo. Pero ya con mucho... Lanean zorrotz, bikote hauek, eta ea nor bukatzen duen lehen da bizi emorrori. Buelta hartutakoan, diferentzia handirik ez. Berroita, 5 segundoren inguruan buelta hartu dute. Aber, bate bakitzekoan zenbat denbo pasatzen duten. Lehen da bizi egindako erdi hori, erdi handio den, ala ez. Eta hortxari dira. Hortxari dira, jo eta zu. Sartu da Ruben. Eta baita Eneko Saralegi eta ea nor bukatzen du. Ruben eta Felix, minutu bat eta hogei, minutu bat eta hogeita bi segundotan Jon Rekondo eta Eneko Saralegi.